Langileon esplotazioak pobrezia normalizatzen du Europako langile auzoetan. Kontrolak eta errepresioak goraka jarraitzen du herritarron askatasunaren kaltera. Arrazismoa eta xenofobia areagotzen doa ultraeskuinarekin batera. Eta itsasoak geroz eta hildako gehiagoren hilerri bilakatu dira. Europan bizi dugun egoeraren erantzulen nagusienetako bat Europar Batasuna dugu. Europako burgesiek beren interesak bermatzeko sortu zen egitura politiko, ekonomiko eta militar. Europako langile klasea zapaldu eta herrion burujabetza neutralizatzeko sortu zuten egitura antidemokratikoa.